Baske Eskola erakunden arteko kolaborazioaren emaitza bat da, Eudel eta emakunderen arteko kolaborazioaren emaitza. Harreman hau, berdintasunerako legea onartu zenetik dator, 2005 urtetik, eta handik gutxira, bi erakundeek berdinsarea sortu zuten, berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako Euskadiko udalen sarea. Eta honen baitan, hainbat proiektu bultzatu dira, eta hauen artean gaur aipatutakoa. Baske Eskola sortu zen emakume hautetsiei laguntza emateko, eta hauei beraientzako espazio bat eskaintzeko Virginia Woolfen gela bat norberarentzako lanaren espiritua jarraituz. Eta segatik sortzen da Baske Eskola? Politikaren munduan oraindik androzentrikoa delako mundu hau, hein handi batean, eta testuinguru honetan beharrezkoa ikusten genuelako emakumeen lidergoa bultzatzea, emakumeak alduntzean heztea, emakumeek tokiko erakundeetan duten eragina indartzea, eta emakumei erakustea ez daudela bakarrik.